Listo. Ongi etorriak izan zaitezte jokalariak laugarren sesio honetara. Gogoratu nahi dut utzi genituela jokalariak Heslautarren etxean kutsatxo bat aurkitu ondotik. Bai, egon ziren zauriak, egon ziren krokodiloen erasoak, egon ziren ere mehatxu batzuk, eta zorionez bizirik jarraitzen dute. Bai, bakarren batek izan zuen kezka, edo besterik gabe lana alde batera uzteko asmoa. Evelyn izan zen. Evelynek pentsatu zuen lanaren gakoa edo eskatzen zitzaiona betea zuela eta etxera itzultzeko grina piztu zitzaion. Baina ez du gogoratua izatea lanak erdizka uzten dituen horietakoa bezala izatea. Gauzak horrela eta lan txukuna egin asmoan, muinera iritsi nahi duteneko asmoa erakutsi dute jokalariek. Eta hona hemen, berriz ere airean, estatu batuetako estatu guztiak vale? Estatu guztiak zeharkatzen. 3 motordun Ford hegazkinean, vale? Eta bai, hortxe Frank Kearns serio bere lana ahalik eta egokien. Eta hartxe doaz, egan, Kaliforniara, bai. Ikusten duzu hegazkina, ezta? Bai. Vale. California eta Nevada tartean. Bai, izan ere kutxa horretan aurkitu zuten giltza long first, aurkitu zuten giltza, ez dakiten nongoa den, baina bai badakite Kaliforniako gertakariekin lotuta dagoena, eta Kalifornian egin zuzen ere 1924an gertatu zen sarraski arraro ilunura. Bai, Georgiako eroetxeko medikuarentzat txantxa ongi antolatua baino ez den asmatutako istoriotxoa. Baina, tira, kointzidentzia gehiegi daudenean, susmagarria da, eta bai, ezin ukatu daitekeena da, han zerbait gertatu zela. Eta hori, argitzera zoazte, hegazkinean zoazte. Eta bakoitza bere pentsamentuetan doa. Zertan ari zarete? Bidaiatzen ari zareten bitartean. Deskantsatu duzue, urduri, zein da zuen une honetako irakurketa? Egoeraren irakurketa. Nahi duzuena? Zertan aritu zarete bidaian pentsatzen? Ez da entzuten? Nire hau txatzen? Bale. Bai, entzuten da, baina ez dut entzuten eneko. Dut egin duela eta ez dut entzuten. Bai, eneko ez dugu entzuten, egia da. Vale, ies egin digu. Eneko birkonektatzen den bitartean. Orain, entzuten duzu? Bai, entzuten dugu. Ze gertatu den. Ez, esatera nindoan, ni lortu dugun kuadernoa irakurtzen egon naizela. Eta horren inguruan pentsatzen. Lortu dugun harrizko lepoko hori, Asiako edo Tailandia inguruko asun kulturaren lepokoa begiratzen egon naiz ere. Babes mistikoa ematen omen du eta horren inguruan pentsatzen nengoen. Oso ongi. Eta Evelyn, zertan? Ni bueltak ematen dizkiot déjà vu hori, ametze hori izan debana kokodriloari buruz eta nola Ralph
eraso egiten zion, eta gero hurrengo egunean era hori gertatu zela, eta horrekin nabiltzen razionalitatean ez da oso normala hori kausa horietan sinisten hastea. Bai, ederki. Benari naiz. Eta ni hor nago, Dorotiren ondun, ere aztertzen beste kulturako zer relazionakaten beste kulturak, antzinako fantasia edo religioekin, eta hor zeiatzen naiz pixka bat ze ari aldituten atera, garbian. Fijatu zineten matoiekin elkartu ginenean, kale karrika hontan, fijatu zineten mingainak urdin zeuskatela? Bai. Hori, ze uste duzu izan zela hori? Ni ez dago ziur, baina nire semea gaur egun jaten ditu gominola batzuk eta mingainera urdin dizten diote, Agian, zakit, zeozer drogaren bat edo zeozer hartzen dute eta Bai. holako eragina izan dezake? Barkatu eske pertsona... Bai, ezakit beraiek bolondrez hartzen duten, ala norbaitek ematen dien gero hipnotizatu ala horrelako zerbait egiteko eta beraien voluntadea galtzeko. Bai, nik entzun da daukat, badagoela Haitiko Irlan, zombiak sortzeko landare bat. Entzun da duzu hori, zombien mito hori. Badagoela landare bat, horrekin prestatzen dute ez dakiz zer edari edo, eta jendeari ematen diote eta borondatea galtzen dute. Eta esklabu bihurtzen dira. Baina hori liburuetan agertzen den zeozer da bakarrik. Ongi, ordu batzuk Baina arte inoiz ez dudan sinistu goza horietan. Ongi, ordu batzuk pasa dira eta bai, egia esan ez dituzue halako gauzak esku artean inoiz izan, eta harridura keinua gutxienez pizten du zuen aurpegietan, ez? Zuen pilotuak, Heslowtarren pilotuak abisua eman dizuen mesedez segurtasun nualak lotzeko, eta gertu aurki Los Angelesetik gertu zaudetenean, Kaliforniara iritsi zaretela ja duela ordu bete, eta Grand Central, Glendaleko Grand Central aireportura iritsiko zarete, lurreratuko zarete aurki, orduan jarri dituzue, eta iritsi zarete, hain zuzen ere, iritsi zarete, esan bezala, aireportura. Aireportuan, mugimendu gutxi daude, zuena bezalako beste bi hegazkin ikusi dituzue, eta hegazkin pribatuak, baina berehala atera zaizkizue bila zerbitzariak eta paperak eskatzera, ez? Dena den, zuen pilotuak hartzen du ardura hori, eta zuek bakarrik zuen borondatea edo nahi duzuen lekura joan antolatu egin behar duzue. Orduan, hortxe zaudete. Alde batera, Frank Kearns kontuak egiten, aireportuko arduradun eta poliziarekin. Eta hortxe daude, Dorothy, Evelyn eta Ralph Haas. Baskertzekoa da Missouriko humedadea edo zetasuna atzean utzi izana, Hemen askoz giro hobeagoa dago. Eta hori ez da okerrena. Missouriko pentsamendu atzerako eta eskuindar hori ere bai atzean ustearena. Nun, gaizki behiratzen zaituzten ondo jantzita junarren. Bai. Baina ez zoazen ez beraien soineko estiloso horiekin,
egia. Ongi, zuen helburuari atxikiko zarete, Eta edo, nahi bezala, zer egin asmo duzue, esan? Pizza banketxe batetako putza gogor baten azen, ez? Gaizki goratzen baldin badur. Long Beachen. Bai. Nik egiteten lehenengoa da bertako gida liburua erosten dut, portuko dendan. Eta azten naiz begiratzen historiaz eta zelekutan egon daitezkeen gertaera misteriosoa. Bueno, gidan ikusten duzuna aurrena da, non kokatuta dagoen Los Angeles. Estatu bat da, Kaliforniako estatu bat, ez? Ego ekialdean, kostaldean dagoen hiria eta bertan, Los Angeleseko hegoaldeko adartxo badia dagoen hegoaldeko adartxo horretan lauki bat ikusten duzu, laranjaz margoturik. Lauki hori Long Beach da. Eta agertzen da, izartxo bat beste gauza askoren artean, hotel, bisitak, jatetxeak, eta banketxe bat, First Bank on Long Beach. Ez dago besterik, behintzat, eguneratu gabeko gida honetan. Nik aireportuan Nik aireportuan egunkaria erosten dut. Begiratzeko ea bertako gertakariak eta holan. Bale, egunkarietan ezer gutxi. Ez bada duela urte pare bat gertatutako lurrikara baten ondotik berreraikitzen ari diren zonaldeak eta kontratu berriak, badakizue. Sinatzen ari dira eraikin berriak egiteko kontratuak eta baimenak, ez? Baina horren ondoan eta atentzioa ez gehiegi bideratzeko beisboleko ligak. Eta hortxe daude, Los Angeleseko Dodgers taldea bere lehenengo partidak abian jartzen. Beti ere serie mundialak jokatzeko gogotan, gogoarekin. Bostonek irabazten baititu azkeneko boladan guztiak. Eta talde eratu berrian badaude New Yorkeko jokalariak hain zuzen. Hori da, ikusten duzuna, ez askoz gehiago ere. Ondoren, iragarkiz beteta. Ondo? Baita ere ikus dezakezu ohar txiki bat, iskin batean esaten duenak, krisialdiaz geroztik, urreratu direla estatu guztietatik hainbat eta hainbat pertsona, ez? Lan bila edo... Orduan, espero duzu ikustea alde batetik bestera lan bila dabilen jende pila bat. Edo bintzat hori ondorioztatzen duzu. Bueno, badirudi mugimendua dagoela estatu honetan. Bai. Agian... Bai, barkatu, zen. Jarko genuke kontratatu norbait egiteko gure bizkarzain bezala, ez? Azkenengo aldian izan ditugun bizkar horiekin. Azkenean ez ziren gurekin etorri bi gorilak? Esan zizuen, bidaliko zizuela laguntza, baina azkenean Frank Kearns pilotua bakarrik izango da zuen ondoan. Orduan, gurekin etorriko da oraingoan. Eskadi ezaiokezue Kearnsi laguntzea. Bai. Kearns nahiko lan egiten du eta ez da infidagarria. Nik uste dut hobeto norbait, gu kontratatzen badugu norbait, rekabuz, Bueno, Nik pilotua fidagarria dela uste dut. Nik uste dut pilotua espiatzen ari zaitzaigula. Bai, baina, gure alde dago, ezta?
Diruaren alde dago. Gure alde. Zuen alde ez du behintzat itxusirik egin. Edo keinu arrarorik edo bera zerbitzaria da. Nebazotea dioko eskatu, baina... Badakizue Janet Winston Rogersen zera eskuineko eskua edo behintzat zerbitzu jakin batzuetan konfiantzazko gizona dela. Bueno, First Bank horretara joango gara. Herrikitanago jakiteko zer dagoen kutsagotor horretan. Vale. Ongi. Nebazate eskatzen dugu gurekin etortzea. Vale. Ostaturik hartuko alduzue, alegia, ez dakizu ezen denbora emango duzuen hemen, edo joan etorri egiteko asmoa da, nola egokituko zarete? Joan etorria ez, joaten gea hartzen dugu eta izutzen gea berriak ematea. Bai, lehenago ikusi genezake zer dagoen kutsa horretan. Eta gero ja erabakiko dugu. Baita. Bale, oso ongi. Aurki, izan ere beti izain daude taxiak aireportuaren sarreran. Sartu eta lehiatiak irekitzen dituzue. Haize leuna, abiadura ere ez da gehiagizkoa, 40 km/h abiadura daraman kotxean, eta elkarrizketa eman nahi dizue, ez dakit zuek elkarrizketa jarraitzen duzuen, baina argi dagoena zera. Eguraldi honarekin jendeak irriparre bat duela ahoan, eta giroa sargoria dagoela. Egun polita duzue, aurretik. Bai, ikasten naiz hitz egiten berarekin liburu arraroetaz eta antzinako erlijioetaz eta... Begiratzen du atzerako ispilua, ez? Atzera begiratzeko ispiluan. Eta hitz egiten diozun bitartean, begiratzen du errepidea, gero zu begiratzen zaitu, ez daki, zimurtzen du kopeta pixka bat, jarraitu nahi dizu elkarrizketa, baina uste amore ematen du. Baietz esaten dizu, eta bere amonak eta irakurtzen bazituela gauzak, baina ez alako gauza ilun eta arraroak, ez? Nik Ralfi, ukabilkada ematen diot isiltzeko, eta esaten dut, eta jauna, hemendik Hollywood gertu aldago, beti ezagutu nahi izan dut. Zinemaren meka. Noski! Nola ez? Aizu, nahi baduzue, emango dizuet itzuli txiki bat. Nik ezagutzen dut. Zonaldea urteak eman ditut eta krisialdiaz geroztik sosak behar ditut, badakizu, baina ez zuzunik baino hobeagorik aurkituko. Eta ez pentsa, estudioak esango dizut non dauden, baina ikusiko dituzu kaleetan eta pelikulak grabatzen dituzten taldeak, etengabe han eta hemen errodatzen. Aukera izango dugu iristen garen heinean, iskin batean edo bestean zerbait aurkitzeko. Ondo? Ez kezkatu, baina esaten badidazue itzuli bat ematea, eta ikusten duzu nola papel ziztrin eta tolestu bat ematen dizun. Tira, barkatu ez dut aukera izan hobeagoak egiten. Ikusten duzu behin baino gehiagotan erabilia dagoeneko papertxoa dela, eta hor bere kotxearen matrikula eta izena eta taxilarien etxeko telefonoa. Vale. Ongi, kilometroak aurrera eginez, iristen zarete Long Beachera eta eskatzen duzu jaistea alegia. Txanpon batzuk askatzen diozue gidariari. Bai, propina. Vale. Propina ere. Egun hon izan! Eta badoa. Vale, kale kantoian... Vale, barkatu. Bai, barkatu. Nik esaten, Ralfi, esaten diot, baina zergatik kontatu diozu hori aintzinako erlijioena eta
agian hau matoien banda horretakoa izen ziteken edo txibatoren bat edo, eta Teko, ikusi sekretuan joan behar gara. ez, ni joanin bezala. Ez, hori da nire lana. Orduan, segundola ikusi ezu tipoa ez dela zenteatzen. Hori izan nahi du, ez dela ez espia, ez Bueno, atzean ez dago da. Fidatu Vale, gaitezke taxila hortaraz. Horratik anindet, bai, baina akiteko. bueno. Agian igual, hori, salaparta handia egin gabe, jaten bagara, sekretuan. Vale. Eta Elkarrizketa horretan hitz egin duenean, hasiera batetan gehatuela bere amona, eta hori zintxo bezala jokatu du, zer iruditu zaizue? Ez dakit, ezin jakin. Ez dugu bota zelan da? Psikoanalizia edo psikologia. Zintxotasuna neurtu dago, Bai, bai. nik uste baietz. Aukera galdu dugu. Bai, galdu Baina, duzu bueno. aukera. Hortxe dugu Evelyn. Ez dakit zer pentsatzen ari den. Besoak gurutzatuta dauzka bular gainean. Eta hitz aspertua hitzen ari da. Beste alde batera behiratzen du eta kale kantoian, limoiak, laranjak saltzen ari den saltzaile bat ikusten du. Eta saltzaileak begirada baikor atsegin bat bidaltzen dio. Eta ispiluaren irripar moduan Evelynek itzultzen dio. Garaipen txiki bat izan da saltzailearentzat. Eta esperatu gabe erosiko diozuenik zerbait pasatzen dizu laranja bat eskura. Evelynek hartzen du. Edo ez. Bai, hartzen dut, eta eskerrak ematen dizkiot, mila esker, ez dira zertan oparitu behar, zenbat da? Ez da ezer. Mesedez, gaur egun hona da, Doyersek irabazi zuten Bart. Eta ikusi duzu nola ateratzen duen Doyers txapela. Bai, aurten gure aukera da. New Yorketik ekarri ditugu fitxaje honenak. Hartzazu Anderea, eta bizipoza. Nola biziko gara bezala? Bai. Noski, baina, bueno, gutxienez itzidazu kafe batetako dirua ematen, eta horrela gero kafe bat hartu dezakezula lasai ospatzeko. Kafea, esaten diot, alkohola debekatuta dagoenez, hori, kafe hitza erabiliz. Vale, ongi, bueno, zuk goskor hurbildu eta ematen diozu dirua. Egun hona izan Anderea, eta eutxi Doyers. Bale, hortxe zaudete kalean. Metro batzuk aurrera egin eta galdetzen duzue. Zer galdetzen duzue? Zer ari zinen? Non dagoen banketzea. Union Pacific, ez? First Bank of Long Beach. Nori galdetu diozu, Mapa. Fruta eman dian, Vale. Oh, First Bank! Zera, ez dakit, hori egiazki den bilatzen ari zaretena, eta seinalatzen dizuek kalearen, amaiera aldera ez, baina bi etxe bizitza harago ez. Hor dago, baina ez dakit zinez hori bilatzen ari zareten. Eta seinalatzen dizue, aurrera egiten duzue, eta txaro. Vale, activate. Vale. Eta, ikusten dituzue, bi kale harago aldatzen dela kaleko giroa.
zakarrak ikusten dira, zikinkeria gehiago ikusten da kale bazterretan, homeless gehiago, etxegabeak, kotxeak pasatzen dira baina urriago, bale? Eta bakarrik, zera, bi kale besterik ez dituzue zeharkatu. Egia da, kale bakoitzak, espaloi bakoitzak, 100 edo 150 metro direna, ez? Baina, pentsa dezakezue hor gertu, oraindik berritu ez den atal batean zaudete. Eta ikusten duzue bai, oraindik ikus daiteke eta First Bank of Long Beach izena duen kartel finko bat bankuean, bale? Bankua baina ikusten duzue tabloi batzuek estaltzen dutela ataria. Eskaileretan etxegabeak daude, eskaleak, eta denbora pasa edo besterik gabe eguraldi honaz gozatzen ari dira. Long Beacheko bankuaz geratzen dena. Behintzat, etxe hori da. Etxea eraikinak jarraitzen du horrez, baina esan bezala inguruan eta lehioetan, behintzat lehenengo pisuko lehioetan, hiltzatuta dauden taulak eta aholak daude. Adreiluzko... eskale bat... Bai. Ikus dezakezuen bezala, adreiluzko eraikina da, eta lehioak eta dena itxita daude. Ikusi dugu ikusen ezer espantaian nik gutxienez, beltza daukat. Nik ere beltza. Bai, nik ere. Eskale bati galdetzen diot, gusten diot $1 bat. Ikusten duzu, barkatu orain ikusten da? Eskale bati esaten diot hori, hurbiltzen eskale baten gana, eta esaten diot. $1 bat irabazi nahi ezu? Noski, jauna. Itxaron, konpondu dezagun hau, nola egin dugu lehen? Global Illumination jarrita, ez? Eta tokenak kenduta. Tokenak kenduta, bale. Token Vision kenduta, bale. Oantxe. Bale, osongi, bale, barkatu. Ez, hortxe ikusi dituzu eskaileretan, eskaleak, homelessak, ikusi duzu ere emakume bat, badakizue muturrak Espainiak margotuta, kolorete pixka bat eman da, pin-up bat dela esango zenukete ez balitz, dituen arropa ez zahar, baina bai zaharkituengatik, ez? Eta bai, non dagoen ikusirik, bai, errez ikus daiteke zeintzuk diren bere zerbitzuak, bale? Orduan, nori joan zatzaizkio galdetzera. Handagoen homelesen bati edo... Bai, handagoen homeless bati, esaten dira, galdetzen dira $1 bat irabazi nahi duen. Bale, hortxe hurbiltzen zarenean ikusten duzu bere aurpegia baztangaz jota dagoela, ez? Eta nahiko zaharkitua dago. Baina... Itxaspertu bat egiteko aukera ez da galdu behar. Izan ere garailatzak dira hauek. Eta estalperik behar espada ere eguraldiagatik. Oturuntza bat izateko aukera inoiz ez da galdu behar. Bai, jauna. Bakizu? Zera? Zure izena nor da? Zein da zure izena? Zein da zure izena? Galdetzen dizu. Nire Manley doktorea. Vale. Eta zurea? Magliguli zu zerbitzatzeko, jauna. Egia esan, aste bete daramat espaloi hauetan lo egiten eta eskertzeko dut. Zer jakin nahi duzu? Bale, aste bete bakarri daramazu hemen. Eta badakizu hemen atzean dagoen eraikin honetan olak dituela eta horrela
sartzerik dagoen? Ba, ez, bueno, bai, saiatu dira sartzen, eta bai, nahi baduzue, erakutsiko dizuet, non dagoen tabloi bat sartu nahi dutenentzako. Baina, arratoiak besterik ez dituzue aurkituko, egia esan. Bueno, arratoi eragia oso nutrigarria da. Zer egon inoiz txinotar batetan jaten? Ez jauna, baina gustatuko litzaidake. Ez dakit zer bilatzen ari zarete, baina esango dizuet, Long Beacheko eraikina, ba, aspaldian utzi zutela, duela 2 urte. Badakizue, 1933an izan zen lurrikara indartsu bat. Bale, eta hiria astindu zuen. Bai, astindu horretan. Ikusi ingurua nola dagoen. Eta bestalde, beste lurrikara mota batek astindu zuen banketxea. Periodikoak irakurri bazenuten, krisialdia, bai, 29ko kraka, oraindik bizirik dago. Eta banku hau izan zen, ondoa jotzuten horietako bat. Badakizu jendea diru ateratzen bizkor. Nik nire osaba horietako bat izan zen orain leztu ezer. Eta dirua ateratzen ere, $1 bat zor badizuet, errazago da iparpoloa urtzea $1 hori errekuperatzea baino. Vale, eta zuk $1 bat irabazi nahi dezu txinotarrera bazkaltzen juteko? Noski jauna, baietz esan dizut. Ba, orduan erakutsi zaiguzu tabloia nun dagoen, eta lagundu gaitzakezu barrukaldera, niri eta Alfi, eta Dorozi igualatea zaintzen geratzen da, zarrera zaintzen. Zer iritzen zaizue? Bale. Bueno, zuen artean hori egizue? Argia badakazute beratxo bat edo zerbait. Linterna motxilan. Bai, linterna. Ondo. Bale. Abiatzen zaretenean, Hans ez da konturatu. Bueno, bai, konturatu da, baina ez ikusiarena egin du. Bueno, mota bateko zerbitzuak eskaintzen dituen emakumea hurbildu, urreratu zaiola. Haizu! Eta ez duzu pasiotxo bat nahi, jauna? Ematen diot $5 ez, mehan. Ondo izan. $1 bat? Nire zerbitzuak askoz ere garestiagoak dira, jauna. $1 batek hiri honetan ez du ezer aldatzen. Ustelkeria nagusi da. Nik gehiago nahi dut. Ez bermaz nahi propina ezer ere egiteatikan, oizu? Muturra estutzen du, eta egiten dizu, eskua ateratzen du, esan ez ezala. Beste alde ematen diot $5 eta esaten diot egun hona izan. Beste alde batera behiratzen du, ez muzin egin izan bazenio bezala. Baina onartzen dizu biletea. Eta eskura eramaten du. Bale, orduan inguratzen zarete, eskaleak edo esan dizuen ogoltza ingurura. Eta hor, tiraka hasten zarete. Pum! Bale, sartzen zaretenean, bulegoz beterik ikusi beharko zenuketen espazio zabal irekia dago, arlauzak han hemen hautsita, baina ez dago ezer, mailak ere eraman dituzte. Bale, txuri beltzezko arlauzak daude, eta ezer gehiago ez? 60 eta 30 metroko lauki baten erdian zaudete. Linternak asko ere ezin du erakutsi, baina hori da ikusten duzuena.
Atzeak alderantza abiatzen naiz, ikusten nian honetekeen fuertea kutsa pertsonalak dauden gune hori, Vale, ez bezalaria. Bai, ez duzu asko bilatu behar, izan ere, banketxe guztietan, atzeko paretan edo egon daitezke, ez daude ezkutuan, hain zuzen ere hor kutsak daude eta jendeak bisitatu behar ditu. Bai, joan zara azkenera, eta ikusi duzu sala bat, non kutsak egon beharko zuketen, baina kutsen lekuan gela ustu bat besterik ez duzu ikusten, jakina. Ez zuten bankua utzi behar, han zegoen guztia eraman gabe, abandonatuta. Claro. Esan bezala, eraman dituzte kutsa gotorreko ate burnizko, altzairuzko ateak ere, pentsa. Zer nolako ustuketa izan den. Hemen ez dago, ez da zer gelditzen. Eta bilatzen badugu informazioa, nork erosi zituen banku hau krisian sartu zenean, bere kutsak eta bere bezeroen gauzak? Ongi, zer erabiliko zenuke, zer gaitasun? Gaitasun. Historia nik ez daukat. Ligute batean, periodiko sarretan bilatu. A ber, banku etxe bat zerekin du... Burokrazia da bieko nuke. Izan daiteke, eta batez ere zer ibiltzen du. Banku bat dirua. Eta liburu bilaketa. Bai, baina hor, liburu bilaketa, kalean zaudete, eskaleak daude. Kontabilitatea. Kontabilitatea? Bueno, balio dit, kontabilitatea, edo ez dela kredituak. Baduzue... Horria... Bai. Baduzue... Vale. Orduan, esan barko zen idakete. Kreditua erabiltzen dut edo. Kontularitza erabiltzen dut. Eta, bale. Ni kontularitza erabiltzen dut. Bale, oso ongi. Kontularitza erabiltzagatik hau ikusten duzu. Ikusten duzu gurditxo bat eramaten, izan ere modan jarriak zer den jada gurditxoak. Ez asko, ez ziren asko ikusten, oso zainduak zeuden eta ez ziren merke. Ikusten duzu tipo bat, gurditxo horietako bat bultzatzen. Tipoa deigarri egiten dizu, izan ere, bere jantzia traje bada, bale? Inoiz neurrira egindako traje bat, garai horretan neurrira egiten ziren traje guztiak. Baina, kasu horretan, aspaldian egindako traje zarpaildu bat darama, hautsez beterik. Baina, haizu, duen traje bakarra da. Eta... Hortxe ikusi duzu pasatzen? Zer egiten duzu? Ez da entzuten? Galdu da, deia. Bai. Zer egiten duzu, Hor ikusi duzu, kreditua edo kontularitza erabili duen Ebelinek ikusi du, eta hortxe ikusi du, bere gurditxoa ematen. Kaixo, barkatu. Nabariarek nintzeite da. Bai, nor ari zait izketan? Gauza asko dituzeko ez duzu ikusten? Magleik doktorea naiz. Eta banku honetan, aspaldi, kutsa bat zeukan lagun batek, eta bere testamentu gisa itzizian kutsa horretan zegoena. Eta gustatuko litzaidake jakitea, ze beste banketxe batek eraman zuen, ala nor kudeatzen duen, hemen zeuden baliabideak. Oso gara ilunak dituk, bai, zaiak. Kontularitzarako ikusnazak ezu hemen nola nabilen, langabezian. Ikusten duzu etxea, ikusten duzu banketxe hau. Bai,
Horko langilea nintzen duela 2 urte. Eta krisiaz geroztik ez dut beste lanik aurkitu. Ies egin zuten oio guztiak bezala. Ziztrinak, ustelak. 33ko lurrikarak amaitu zuen, konpondu, itxi zuen guztiz eraikina. Baina lehenagotik ere, bagenekien okerrera zijoala, ondamendia bazetorrela. Eta ni izan nintzen, lana galdu zuen horietako bat. Orduan, jai daukazu, zure dirua berreskuratu nahi baduzu. Ez nabil diru bila, baizik eta kutsa pertsonalean nituen objektu baten bila nabil. Entzuten duzu nola lotzen dituen beste 3 elau birau mingots bere jefei leporatuta. Kabroi joiek, benetan. Nik uste nuen gauzak beste modu batean egin zitezkela, baina ez. Eraman zuten diru apurra eta desagertu ziren. Puf! Airean bezala. Baina kutsa bat bilatzen ari bazera... Bai, mozten diozu? Bai, kutsa bat bilatzen ari naiz, bai. Bai, kutsa bilatzen ari naiz. Esagaten dizu alako batean. Deposituen bermerako korporazio federalak hartu zituen hemen geratu ziren kutsa guztiak. Hori bilatu beharko zenuke. Deposituen bermerako korporazio federalak duen egoitzan hartu zituzten hor dauden kutsa guztiak. Kamioietan eraman zituzten. Auskalo, nongo sotoan sartu zituzten kutsa horiek guztiak. Baina hemen, ikus dezakezun bezala ez da ezer geratu. Mila eskerre, eta tori dolar bat zure familiari... Zoaz beste bat lausen gatzera. Nik lana bilatu dute lana nahi dut. Baduzu lana niretzat? Momentuz ez, baina zutaz goratuko naiz ekialdera goltatzen naizenean. Han kontable bat behar baldin badut, zutaz oroituko naiz. Ordurako, jada nire ezurrak hauts bihurtuta egongo dira. Baina tira, eskertzen dizut borondatea. Aurrera behiratzen du eta jarraitzen du bere erritmoa, bere gurdia bultzatu du. Eta biraoka. Bizarra, aste betekoa du. Eta ikusten zaio ez humorez bakarrik ozpinduta dagoela. Benetan ondua jota dabilen beste kasu bat da. Munduarekin borroka. Osongi? Biltzen gara eta kontatzen diet, ez dakit entzun duten, ondoan zeunden. Eta kontatzen diet bera kontatutakoa. Eta nire proposamena da toki berri horretara jutea, ia kutsa aurkitzen dugun. Pista bakarra da. Zuek, parentesi batean, ez da 20. mendean, ez duzu segapoto bat eramaten, ez duzu Google Maps, vale? Orduan... Gida mapa dakau. Vale, gida mapak ematen dizkizun leku pila bat. Ez dakit zer bilatzen ari zaten. Nik... Gida mapa ez dago eguneratuta. Ja. Baina, bai, eraikin batzuk bere lekuan darrai. Fruta saltzailearen gana hurbiltzen naiz berriro. Bi kale atzerago zegoen fruta saltzailea. Bai, kontua da, zera, bere fruta gurdia iritsi zarenerako. Beste kale kantoi batera joan dela. Bere ibilbidea du. Taxiari deitzen diogu. Telefono bat duzue, eskuan edo nola? Taberna batean... Kabinak ongo dira? Ez, bai, kabinaren bat badago, bale? Urreratzen zarete kabinara, eta deitzen duzue orduan taxilarien zentralitara, ez?
ematen duzue taksilari horren izena edo? Bai, Zergatik ez? Vale. Ba, bueno, bere denborak ematen du eta ongi, zera, nahi baduzue, utziko diot mezu bat aparkalekura etortzen denean. Baina bera orain kotxean dago. Esango diot bere zerbitzuak nahi dituzuela. Edozein kasutan, arratsaldeko 6etan amaitzen du bere txanda. Hartzen ditu notak. Eta zuen izenak. 6 zen ematen diozue. Edo zuen izenak. Ba, malei doktorea. Malei doktore, bale. Hortzi zaudete kale kantoiak, eguzkiak bete-betean jotzen ditu, erretzen ditu, espaloi nahiko zikinak. Eguerdiko 12 dira. Informazio bat behar duzue. 1934 urtea da. Los Angeles, California. Aizue, gordiko mabiak dira eta ez dugu ezer jan oraindik. Zeratik ez dugu bilatzen lekuren bat bazkaltzeko. ideia. Vale, baina gauzat, bai, ideia ona da, baina taxista nola bilatuko gaitu ez bagaude esan diogun tokian? Nola daiteke hori? Bueno. Zuek esan diozue, zuek ez diozue esan hortxe bila pasatzeko ordu bete barru edo esan diozue edo ez, nik ez dut gogoan. Bueno, Ez digu esan ez derrez, esan digula bere zerbitzua, ez nora ez derrez. Ez, bueno, zuek ja utzi duzue bera esan izan bazen niote, zatoz 2 ordu barru leku honetara. Orduan itzuliko zen, bazkaldu, itzuli eta hartu, baina ez duzu esan. Edo bai, nik ez dut gogoan. Ez. Ba, ez da. Ez. Bale, utzi duzue ja mandatua. Eta, listo. Baina arratsaldeko bueno, bilatuko gaitu. Bere telefono degin berko dugu. Orduan zer egiten duzu. Edo beste bat bida ekartzea, libre da ona. Vale. Deitu? Vale, pues, bueno, zera, deitu baino, deitzen duzu, bueno, pasatzen dira taxiak eta badakizue esku altxatu eta kotxe bat... Bueno, hartzen dugu. Vale, Paskaltzen dugu eta gero taxi bat hartzen dugu. Vale. Ba, ideia ona, hori gustatzen zait, bazkaltzaren. Tripako zorriak ongi... Gainera, Los Angeleseko batidoak oso famatuak omen dira. Eta batido hartzen ari zineten bitartean, ispiluaren beste aldean ikusi duzue errodaje talde bat, estena pare bat grabatzen, aktore pare batekin. Eta hortxe, ohiko estena bat bizi izan duzue. Grabatu eta ospa egin dute, kamioneta batean. Eta ondoren, taxi bat eskatu duzue, taxian sartu, eta nora eramatea eskatu duzue. Real, idazlea, no esan digu eraman dituzela kutsak? Depositu batera, Bermerako korporazio federala duen deposito batera. Baina egia esan, taksilariak depositu hori non dagoen ezin dizu esan, ez baitaki. Iria oso handia da, eta alako leku bat, behin-behineko leku bat, ez dago bere bisita edo, ez da bidaia asko egiten duen leku bat, ez? Edo non dagoela ere. Vale, nora joaten zari? Administraziora goaz. Non da hiriko gertakariak edo egunerokoa zein da? Hiri bateko egunerokoa. Egunkaria, oso ongi. Vale. Bi egunkari... Niko daukat, lehen erosi dut egunkari bat. Oso ongi. Egunkarian... Bi egunkari daude, vale? Garai hartan, bat da Beach Sun Herald, Long Beach Herald, eta bestea da
Los Angeles Times. Eskuan duzuna, Los Angeles Times, ala Long Beach Sun Heralda. Zuk esango dirazu. Los Angeles Times. Oso bi. Ba, Los Angeles Timeseko egoitza bai badaki non dagoen, taksilariak. Eta orduan ara abiatu zarete, ezta? Bai. Oso ongi. Ba, joan zarete, eta antxe ikusi dituzue gazetariak sartu irten, mahaietan telefono deiak hartuz. Espero baduzuen norbaitek harrera egitea, ba nekez lortuko duzue norbait izatea hor zuen esanetara, baina noski ara eta ona dabilen kazetari bat edo beste hardezakezue besapetik eta galdera pare bat egin. Vale. Vale. Ba, hurbiltzen gara, bueno, ba, justo emakume bat irtetzen ari da, kazetari bat. Eta, bueno, galdetzen diotea, bueno, bertan egiten duen lan. Bai, eta zuek nortzuk zarete? Denbora urria daukat eta ez baduzue notizia on bat, utzi da zuen nire bidea jarraitzen. Baina esan aldi guzu, ia zuen lankide batek eraman zuen Long Beacheko bankuaren itxiera eta berme funtzera eraman zituztela eta krisialdiko notizia horiek nork kudatzen zituen? Ba, sorte izan duzue. Nik kubritu nuen notizia hura. Bai, banketxeak badakizu galera asko izan zituen eta ezin izan jendeak dirua atera zuen bizkor eta jakina ezin izan zituen zorrak pagatu, kitatu. Bankarrota. Eta deposituen bermerako funtsak, korporazioak kargu hartu zuen han utzitako gauzez. Arduradunek ihes egin zuten eta desagertu ziren. Nik neuk kubritu nuen notizia. Eta egunetik gauera desagertu ziren agintariak. Han utzirik gauza pila bat. Bai. Eta berme funtseako sedea nun dagoen eta bere alabide biltegia, nola eman zituzten bertako gauzak. Bakizun dauden? Zehazki ez dakit izan ere ara eta honetara eramaten egon dira, baina uste dut galde dezakezuela federalen eraikin publikoan. Hor esango dizuete, seguro. Eta dago? Bai, Los Angeleseko erdialdetik 5-6 miliatara. Esan dezagun 76 eta 43aren gurutzaduran. Bide gurutzean. Hortxe duzue. First Bank Long Beacheko gauzak hartu zituen funtsak edo korporazioaren eraikinak. Vale. Ba hori da jaso duzuen informazioa. Ba, ara goaz, mutilak? Bai. Vale. Taxi. Vale, berehala gelditzen da taxi bat eta bai, noski ezagutzen duela federalen eraikina, erdialdean dagoen Art Deco eraikin berria da, berritzen lehenengoetako bat lurrikararen ondotik. Eta bulegoak han daude. Vale? Sartu eta galdetu, hori besterik ez duzu egin behar. Sartzen zarete? Bai. Eta paparrean edo bularrean bere izena jartzen duen langile bat urreratzen zaizue. Irving Hoff jartzen du. Irving
eskua luzatu gabe galdetzen dizue. Zertan lagun zaitzaket? Kaixo, badaukat nik hemen Lonbitzeko banketzean, ni lagun batek itxi dit bertan kutzan zeukan gauzak, eta banketza itxi zutenean, zuek hemen hartu zen dituzte bertako kutzak, eta berreskuratu nahiko nuke bertan zegoena. Bai, antzegoen guztia, eta balio apur bat zuenak, eta jakina lurrari lotuta etzegoen guztia eraman genuen, eta orain gure biltegi batean dago bilduta, Long Beachen. Itxaron, hemen daukat elbidea, eta ematen dizu elbidea, bale? Orduan, giltza benetakoa da? Jakina, bai. Noski. Utziko diazu begiratzen? Zako behatu nahi duzu. Araltzen gainean biltegikoari erakutsiko diogu, eta bi giltzeekin batera iriki halko dugu kutza. Bai, baina ni naiz arduraduna, eta nire deia behar du, naiz zuek giltza eraman. Alako irribarre jiniko bat erakusten dizue. Vale, nik momentu honetan nahi dut erabili zintzotasuna neurtu. Ikus dezakezu, bera langile topiko bat dela, denbora kongi neurtzen dituenak, bai otordua edo amaiketakoa jatekoa, bai komunera joatekoa. Ikusten duzu, oso tipo zuhurra dela, eta bere lanpostuari oso ongi atxikitako langilea, eta ez duzu ikusten saldukeria edo irian hain nabarmena den ustelkeria arrastorik. Besterik gabe, bere autoritatea egiaztatu nahi. Bueno, nik esaten diot bereari, tipo fidegarria dirudi. Erakusten diot horrela giltza. Eta giltza eta zer abildade erabiltzen duzu, bera konbentzitzeko? Egiten dut hau, oitu gaitezen, bale? Ez dakazu burokrazia? Los hintzatuz, burokrazia daukat. Bale, orduan zer esaten diozu? Antzestu dezagun, erabiltzen duguna. Azken batean historia sortzen da. Bai. Barkatu, hemen daukazu giltza, ikusi dezakezun bertakoa da, eta azkenean jaso nahi dut bertan dagoena. Ondo dakizu, kutsa barruetan dagoena ez dela zuena, kutsa zuena izan daiteke, baina barrukoa ez da zuena. Antzestu duzunarekin hobe burokrazia, baina burokrazian ere bakarra duzu. Norbaitek behar du bi izan, puntu hori ordainduta, informazio edo dei hori egiteko. Baina, barkatu, igual sentitzen du gaizki hartu duzu zuzenketa hau, ez? Baina da... Nik ez, Ez da jokua mekanika uler dezagun, bale? Bai. Horregatik, behiratu behar dugu gure fitxan zer saldu dezakegun, bale? Baldin bauzu bat, nik orain esan beharko nizuken, zure lagunak behiratzen ditu, beste zerbait eskatuta bezala, ez da aski. Ari da hor eskua kokotxean jarrita, utzi da zue begiratzen gauza bat. Besteek zerbait egiten duzue? Ez duzu lortu orduan, ez da? Ez du lortu. Liburu... Nik eskatzen dut gastu bat. Nik erabiliko dut los pintxatu. Nik erabiliko dut los pintxatu. Bale, oso ongi. Eta
Eta Albertok igual zeo zer esan nahi zuen. Bai, despistatu honean, liburu erabuketa eraben bere apunteetan, edo ikusteko zenan protokoloa, edo... Ostia, arriskatzen zara? Gaietik anola ikusi. Arriskatu nahi duzu, vale? Hori bai tiradekin egiten dela. Vale, pues egin behar duzu sigilo. Ez. Vale. Arriskatu nahi duzu, Maister, edo... Maister, baina nola ni naiz, ari naizen ez bera losintzatzen. Ja, baina hor gurutzatu Despistauta... Ez, Vale, baina vale. horregatik dinot, Vale, ez, azaltzen ari naiz, nola Vale. nina ari naizen losintzatzen, Uh-huh. Albertok errezago dauka Vale. begiratzeko, ze bestea dago Vale, orduan, losinak jasotzen. Vale, gastatzen duzuzuk puntua, eta izango naiz Bai. kaineroa. Vale, aski zen puntua gastatzea, ez zuen begiratu beharrik. Vale? Baina, erabaki duen ez begiratzea, arriskua, zuk gastatzen duzu puntu hori, eta badakizu horrekin lortuko duzula deia egitea, tipuak, baina Hansek muturra sartu du beharretzuen leku batean. Orduan botako duzu isil gordean, eta dena pikutara joan daiteke, edo ez. Vale, Vale? Bota zazu isil gordean, nahi duzu gastatu punturen bat, Hiru puntu gastatzen ditut. Vale, kendu itzazu 3 puntu, eta bota. Vale, esenek jarri ben maksima zan. Ordu postetikan birak izten dut. Gure plana ezin da txartu irte. Ez dira gastatuta. 6 bat, perfecto, vale. Vale, berehala, Hiru behatzi. oitu zara, zure klienteen liburuetan alderantziz dauden horriak irakurtzen. Eta ez duzu eskua sartu beharrik ere, ikusteko hor duela, hain zuzen ere, Long Beachen biltegiko zerrenda oso luzea, eta zerrendako kutsak hor dituela eskuz izkiriatuta. Eta jakina, hor egongo dela zuen kutsaren erregistroaren hori, bale? Hurbildu denean, ondoan dauka idazle gazte hau belarria berotzen, eta hurbildu denean, zu tente jarri zara, ez ikusiarena bezala eginez, eta esan dio zera Dorothyri, ongi da. Aski, deituko dut, eta joan zaitezkete. Hantxe daukat nire esanetara dagoen langile bat, eta berak lagunduko dizue. Besterik behar alduzue. Mi esker. Oso jatorra izan zara. Vale. Ongi. Zuek joaten zarete eta pentsatzen duzue deia egin duela. Pentsatu behar duzue. Ikusiko duzue ara iristen zaretenean. Vale? Galetzen dugu, nola duen izena laguntzaile horrek? Laguntzailearen izena, deituko diogu, izan ere, Bobby du izena. Vale? Bobby Routers. Dena den, baduzue kreditorik? Bai. Jo. Bueno, Hau. Vale, jakin nahi dut. Eske ez dut, markatu, niretzat egindako galdera, hemen daukat, vale, ez da, ari nintzen, ezer, vale, ez dut ezer esan. Vale, ongi, esan behar dut gaua dela, gaua edo arratsalde dela. Ez dakit, ez duzue ostaturik hartu, espero zenuten, gestio hauek eman dizuete
eguna ez, lehenengo periodikora joan, gero beste leku batera, denbora pasa da. Badakizue guztia gara izartzen dela, arratsaldeko 5 dira. Ez dakit, biltegi batera, joatea, arratsaldeko 5etan. Bilatu beharko dugu lo egiteko lekua. Ja, baina biharko agian kutsa utzik dago. Zer ez zuen kutako bat otera lortzen enkargatzen dela eta beste bilak? Eta zairik ez dugu deitzen aeroportura, eta bilatu dezala hotela askin gidaria. Aguntzeko zegoen, ez? Bai, ideia ona. Ongi. Bale, deitzen duzu, Ez dugu hau antzitzu. Eta esaten diogu, deituko diogu la ordu bete barru, esateko ze hotel hartu digun. Oso ongi. Jaso duenean deia hause besterik ez duzu erantzun. Ongi da, baina zer uste duzue? Zuen morroia naizela? Nonbait, eskatu hori esan digu... Hori zehazki. Baina bere estimua ez, ostia, pilotu izatetik kale morroi egiten dituen mandatuak izatera badago duintasun tarte bat, ez duzu uste? Horregatik, ulergarria da... Egin favoria, ez gedun espero hemen behar loitea, da zuretzako ere leku bat hartuko dezu, ez? Loiteko. Bueno, konponduko dut, lasai ez kezkatu, egina dago. Deitu ordu bete barru eta esango dizuet. Non duzuen ostatua. Vale? Eskerik asko. Ez duzu erabilitako doinuak, halako erantzun da, bere duintasuna batean ikusi du, kaleko aldizkari, egunkari saltzaile baten parez. Eta bera hortzegoen hegazkinaren erreparazioak eta beste kontu batzurik. Horregatik, kendu behar duzue beste puntu bat adulazioan. Hori konpontzeko, hankasartzea konpontzeko. Adulazio edo losintxeriazko puntuek bere egin dutela topez. Nori geratzen zaio? Nik jalen bat gaztatuta neukan. Horregatik, orain beste bat. Nik bat daukat eta ezin dut gastatu. Orduan, Doroziri geratzen zitzaizkion zenbat? Bat. Pues orduan, lasai ordainduko duzue. Etorkizunean puntu hori. Bihar bestela. Vale, farolak piztu dira, eta farolak izar bezala, hortxe, Los Angelesen zaudete. Kalea ilun dago, ez? Eta erdigunetik aldendu zaretenez, argiak gutxiago dira. Baina han eta hemen ikusten dituzue polizia kotxeak aurrera eta atzera. Eta halako batean polizia kotxe bat pasatzen da ondotik. Polizia kotxea pasatzen da ondotik, eta gidariak behiratzen zaituzte. Taxiak pare-pare dauden momentuan. Zer egiten duzu, Zer da, taxia edo polizia kotxea? Zuek taxian zoazte, eta geldatu zarete hor, semaforo baten, ondoan polizia kotxe bat, ondoan jarri zaizue. Eta txapela kenduta duen poliziak begiratu du aldera. Oiko mugimendu bat polizia batengan. Eta ikusi zaitu txapelarekin zalo didut. Ez dizu keinua onartu, baina zuzen begiratu du eta martxan jarri du kotxea. Ongi, iritsi zarete. Azkenean, biltegira, bale? Gau da. Eta zera esango dizuet. Ez da inor harrera egitera agertu. Areago esi batek inguratzen du biltegia. Esiak ez du txantxarrik gainean, bale?
2 metroko garaiera du, eta hori besterik, xaflasko Ezin da ireki, orduan. lantegi baten Ez forma, dago lantegi baten sarrerarik forma du, edo. bai, egun badago sarrera bat, bale? Esian, sarrera bat, eta barrurago zera, eraikin bat ikusten duzu, eraikina lantegi arras normala dirudi. Ez duzue letrerorik ikusten, baina bai ikusten duzue biltegiren etzan beste biltegi bat dagoena. Eta, bai, ez da ezer berririk, teilatua xafla luze bat da, eta lauki 60 eta 30 metroko lauki bada, ez? Argiztatuta dago, periferia, eta gaueko 8 dira, gaueko, edo bai, arratsaldeko 8 dira. Bueno, hemen jendea lanean jarraituko du. Hemen federalak lanean jarraituko dute, edo... Badago, sarrerako kuarta bat, edo... Nik nahi dut bota arriskua antzeman. Bale, arriskua antzeman, behintzatzu tira da. Nahi duzu egin? Hala! Bota behar duzu behin bakarrik, beka, bota berriz. Nik ere bai. 3, bale? Dorozik... Lortzen da, ateratzen baduzu daukasuna jarrita? Bai. Ez, lortzen da, 4tik gora. 4-5. 4-5 Nik ere bai. Eta orduan, segatik jartzen du fitxan zenbaki bat? Zer fitxan, jartzen du 3, ez? Gastatu dezakezulako. Hori da gastatzeko. Ni gastatu behar dut puntu bat, botatzeko. Hor bai gastatu ditzakezu 0 izan arte. Ez, nahi baduzu gastatzen duzu. Hori da tirada bermatzeko, edo ez? Ez neke. Zu beti botatzen 6koa. Eta... Bueno, nik arriskoa ematen dut ere bai. Albertok lehen gastatu ditu 3. Arrapa ez ezaten kuadernoa begiratzen. Ja. Orain ez... Bakarrik gastatu daitezke eskubiko aldekoak. Gaitasun orokorrak. Vale. Claro, eske arrisko antzeman da gaitasun orokorra. Vale, Ebelinek ez du gastatu, baina 6koarekin zera informazioa jasotzen du. Vale. Ez dago inguruan ez txakurrik, ez besterik, isiltasuna besterik ez. Oraindik ez da gauerdia ez da gutxiago ere ez. Akaso langileak egon daitezke barruan, baina berez, harrerak ez dira egiten. Orduan biar itzuri beharko gea ez. Bai, hotelera, deitu haber nun da hartu egun hotela. Nola hotelera? Baina ez gara sartuko, gure kutxaren bila? Zeat, mez barako irekita. Gaua da, nik uste nuen 6ak zirela, eta biltegira juten ez genuela tardatuko 2 ordu, baina 2 ordu tardatu ditugun ez da gaua denez. Eatzen gara atea jotzen? Bai, zaituko gara. Bai. Venga. Tok. Bale, ez da inor garitatik edo hor, pentsatzen duzue kristal batzuk daudela eraikinan eta hor egongo dela zaindarientzako gela bat, ez da, inork ez du jaramonik egiten. Orduan, zer egiten duzu. Aukera bidituzue. Bueno, rolean aukera pila daude. Baina erabaki zer egiten duzu. Hotela bueltatzen geha, eta Pierko izan lehenengo hartu ditzutzen geha. Bueno, hori aukera bada bai. Da sartu gintezke bai. A ber, baimena duzue, dei bat egin dute edo. Vale? Zintzoa zirudien tipoak. Kontua da, berandu edo dela.
Behatzen dugu ja Insistitu irekita dagoen. dezakezue, bale? Atea irekita dago. Ez dago irekita, eta ez da inor irten. Ordu, ezin sartu. Salto egin zen ezaket, osea... Oka, mekanika. Eh? Irekitzeko mekanika da dezaket? Egia esan, mekanika oso agerikoa da. Atzetik ikusten duzue pasadore trinko bat, luze bat, eta pasadorean giltzarrapo bat. Osea, ez dut uste krisketak irekitzeko balio dizunik. Mekanika da kotxeak eta lako gauzak. Vale. Ez, zuek ikusi. Guazen, hotelera bestela. Saltatzen duzue edo etxera? Osa, etxera. Ez duke saltatuko. Ni ez nabilea apurtzeko eta. Luko garen tokira, baina ni... Nitar zintzoa naiz. Goizean itzultzen bazarete, ateak zabalik, eta gainera, baimena eta bar eskuan. Orain sartzen bazarete, Itxarango dugu. zuek erabaki. Nik izango nuke bihar goizera arte. Venga, hotelera orduan. Vale. Hotelera joan zarete, deskantzatzera, afal ordua, zuen gauzetan. Eta... Bai, afaria oparitzen diogu pilotu bai. Barkapen modua. Nori oparitzen diozue, afaria, barkatu? Pilotuarei. Pilotuari, bale. Bidatzen dugu afaltzera. Bale, konbidatzen duzue afaltzera, eta, bueno, ikusi duzue lasaitu dela pixka bat. Konturatu da edo gogorregi izan dela, eta ez dizue barkamen eskatzen, baina bere moduan edo ulertzen duzue bere xalotasun puntuagatik, barkatzen dizuela, ez? Eta, bueno, hor txaritu zarete. Kontatu diozue zerbait edo? Kontatu diogu, pentsatxeko egun baten egin behar zena, bazkenean bi egun izango diala. Eskazkatu. Winston anderean, Rogers andereak esan zidan behar beste denbora erabiltzea. Ez gehiegi luzatuta, baina ondo ikerketa, ondo egina gustatuko litzaioke. Orduan, ez da luzapen gehiagizkoa. Egon zaitezketen lasai. Izan alduzue pistaren pista baten berri edo. Zerbait sabanan, zerbait aurkituko zenuten, bestela nolatan iritsi gara Kaliforniara? Bai, kuaderno bat aurkitu genuen, ona ekarri gaituena, baina oraingoz ez dugu zera aurkitu, egia esan. Bale. Ongi, zuek zuen lana, nik nirea. Zera. Ze modu egazkina. Ongi. Hemen egazkin eleganteak egongo dira, ez? Bai, ez pentsa. Hainbeste aktore eta... Badaude batzuk, bai. Eta aktorek ere gorriak ikusi dituzte krisi garaian. Baina mantentzen dira. Eta bai, batez ere produkterek dituzten hegazkinak erabiltzen dituzte. Ongi. Besterik ez baduzue, bihar goizean goiz jaiki behar dut. Eta hegazkina preste eduki. Badakizue gauza asko gehiratu behar dira, txekeo pila bat. Barkatzen badidazue, eta erretiratzen da. Bale? Erretiratzen denean, ikusten duzue nola bere gabardiraren azpian botillatxo baten lepoa ageri den, boltsiko batean. Vale? Eta beltzera egiten du pantalla, eta biharamunean urreratzen zarete,
biltegira, bale? Atea zabalik, esia pasatu, eta hortxe, seguritate guardia bat, ez? Atera zaizue, akreditazioa eskatzera edo, aurkeztera, bale? Kaixo, lagunok? Burokrazia erabiliz, kaixo, atzo egon ginen biltegiko arduradunekin ze zentralean, eta esan zigun, etorri gintezkela ona, handik japean dotea ginen, saiatu ginen etortzen atzo gauean, baina ja ez egon inorremen, eta etorri gara kutxa baten dauden gauzen bila. Oso ongi, erakusten diozue, eta ongi, barruan duzue arduraduna, Bobi, aurkituko duzue bere bulegoa lanean, eta konpartitzen dizuet. Vale. Sartzen zaretenean ikusten duzue, iruditu bezala, 60 metroko luze eta 30 metro zabalera duen areto erraldoi bat, ez? Eta hor, eskuinean dituzue apalategi pila bat kutxekin, ezkerrean apalategian sartzen ez diren hainbat eta hainbat kutxekin, ez? Eta horiek dira nabarmen ikusten dituzuen zonaldea, ikusten duzuen. A ver, ikusten duzue? Bestela configurate, ez duzu ikusten? A ver. Ez. Orain? Bai. Orain bai. Vale. Bueno, egin dezakeguna da pertsonaiak ekarri. Hans, Evelyn, eta Dorothy. Oso ongi, mugitu ditzakezue. Vale, etorri zaizue, Bobi jauna. Bai, jaso nuen, Bart, dei bat, berandu zen, ez nuen espero zuek etortzea, hala ere geratu nintzen. Etorri izan bazinete, eta deitu izan bazenute, hemen txenengoen lanean, baina tira, ja 8:30 inor etzen ez etortzen, etxera joan nintzen. Orduan, Zintzotasuna neurtu nahi dio berak esan dakoari. Bale, ez diozu ikusten gezurraren arrastorik. Bera langile txukun bada, eta bere soldata duina da. Ikusten duzu, zintzo ari zaizuela. Bai. Egia da, atzo insistitu izan bazenute, hortzegoela zuen zain, baina, ez da ezer gertatu. Ez da ezer gertatzen. Erakutsiko didazu egiltza, mesedez? Bai, hemen dago. Bai, ikusten duzuen nola ikusten duen, eta begiratzen dizkio aldean dituen marka txiki batzuk egiaztatzeko giltza, bai, Long Beacheko banketxekoari dagokiola. Bale? Bale, ongi. Hemen itxoiten baduzue, ekarriko dizuet, momentu batean. Ados? Giltzak goratzen dugu edo zuk eramanez. Claro, giltza guk. Giltza guk daukagu. Hemen itxoiten baduzue, nire bulego mai honetan, ekarriko dizuet kutxa. Vale. Orduan giltza. Berak atatzen du kutxa eta guk irikitzen dugu. Bai, horrela egiten da normalean. Ja, ongi, badakit, horrela egiten dela. Ari gara antzezten estena, bale? Nik nire papera. Ongi da, nahi bezala. Itxaron hemen pixka bat. Bale? Ikusten duzuen nola, galtzen dela, ez? Apalategietan, eta minutu batzuren bueltan, kutxa gotorra ekartzen du. Bale?
Pum! Hau da zuena? Besterik behar duzue? Eskerrik asko. Orain, importaz bazaizu, bakarrik ireki nahiko genuke. Kutxa. Noski, ulertzen dut. Eta, hori, erretiratzen da. Vale. Hortxe zaudete kutxaren aurrean, bale? Kutxa ireki, eta sobre bat aurkitzen duzue, posta bat. Eta barruan, ateratzen dituzue, argazki batzuk. Argazkiak, tira, ez dakit, ohituta zaudeten ez, baina oso pornografikoak dira, bale? Izan ere, argazkietan ikusten dira 10-12 taldeak orgia batean murgilduta, bale? Eta... Hauek rantxoko argazkiak izango dira. Ba ez, eta... Aitzegin zigun rantxoa bati buruz, egon ginean hospitale psikiatrikoan. Hemen ikusten dira leku desberdinak, ikusten dira etxe elegante bateko sala egongela, jardin, ongi zaindutako jardin bat. Baina bai, pentsa dezakezu antza badutela entzun zenuten orgia hoiekin, ez? Vale? Oso lotura ona da, eta logikoa. Baina leku hauek, esan bezala, leku aberatxe edo, bentsat zaindutako leku egongelak dira. Eta ikusten dituzue, 10, 8, 6 lagunen taldeko argazki lizun eta gogorrak. Vale? Pentsatu behar duzue, Henslow edo Walter Winstonek utzitako materiala dela hau, Vale? Nik lagunei esaten diet, uste dut Winston tipo hau hauza oso iunetan sartuta zegoela. Bueno. Iunetan ezagir, lizunetan bai dirudi. Winston ez da agertzen argazkietan, Gogoratu, kutsa hau gorde zutela Henslow eta Winslow eta bere taldeak hemen Kalifornian gaizkile batzuen atzetik zebiltzatenean. Vale? Hori da zestu inguru. Hor ikusten dituzue pertsona batzuk. Hori. Zigorra eskua hainbat kasutan eta taldekako sexu harremanak dituzten irudiak. Vale? Konturatzen zarete, hor bertan agertzen diren pertsonaiak desberdinak direla, baina bakarren bat bera dela. Alegia, pertsona bera agertzen da 12 irudi desberdinetan. Pertsona horren azala, Ertamerikakoa azala edo arraza edo, aurpegiaren itxura Ertamerikakoa izan daiteke. Vale? Hau izango da buruzagia. Vale. Konexioa argazki guztien artean. Argazkiak ez daukate zer idatzitatze kaldean, ez zerrez? Ez, baina, kutxan ikusten duzue, argazkiekin aritu zarete, kutxan ikusten duzue badagoela kuadernotxo bat, azal gastatutako kuadernotxo bat. Kuadernotxo hori kontularitza kuaderno bat da. Eta irekitzen duzue. Kontularitza horretan agertzen dira zerrendak eta salmenta batzuk. Baina agertzen diren izenak izenek ez dizuete ezer berizirik. Esaten, nabari da kodifikatutako izenak direla. Batean jartzen du aterkia, beste batean Moises, beste batzuetan Ieslari, beste batzuetan jartzen du saltzailea, baina
ez du izen propiorik jartzen. Beste batzean jartzen du beltza, halako izen bakunak, normalak, eta agertzen dira, eta hori, zer salmenta egin diren, nola, non baino zenbat, barkatu. Eta zerbait gehiago dago kutxan, bilatzen dugu, behiratzen dugu, ikutzen dugu. Ez dago gehiago. Vale? Vale. Gian hotelera goaz, lasai-lasaian aztertzera liburua. Vale. Zer liburu? Kuaderno, kontabilitate kuaderno, hau. Kuadernoa, bai. Vale, ongi. Irteten zarete, eta itzultzen zarete zuen ostatura, ezta? Vale, eguerdia da, bazkaltzen duzue, eta irekitzen duzue berriz kontularitza liburua. Zer behar da kontularitza? Edo liburua hau... Kontabilitatearen bitartez behiratzen dut, alde batetik kontuak ondo dauden. Eta nik uste dute erratzek bilaketa egin dezakela liburuan izenak eta erlazioa zerbait atea dezaken hortik kriptatutako gauzei buruz. Vale, kontularitzagatik ondoko informazioa jasotzen duzu. Bai, hiru habilitate, liburu bilaketa, kontabilitatea eta kriptografia, ez? Oso ongi, perfecto. Hori Ebelinek, zeinek? Ez, hiruren artean, nik kontularitza eta Ralfek kriptografia... Oso ongi, 20 minuturen buruan, ongi sentitzen zarete izan ere, badakizue zuen gaitasunetan, zuen kompetentzietan oso onak zaretela. Eta ez da askoz ere gehiago geratzen agerian usteko. Lehenik eta behin ikusten duzu kriptografia aldetik, hor agertzen diren iruditzoek badutela zentzu bat, ez? Eta zentzu hori, zutabeetan markatuta dauden gauzak dira. Vale? Batean, eta kontabilitateagatik, vale, kriptografia eta kontabilitatea erabiliz ikusten duzue, saltzen ari dela N-ez markatutako gauza bat. N hori zer den ez dakizue, baina N letrarekin izendatuta dago. Saltzeko neurria edo prezioa $30 da. Barkatu $3 da. $3 kontuan izateko merkatuan dira gurpil baten balioa edo garai hartan graduatutako anteoju batzuk, bale? Orduan, N hori saltzen da $3 prezioan, bale? Unitatea. Bale, ikusi duzu ere, 2024an amaitzen dela kontularitza sarrera. Amaitzen dira. Hor, liburua, jakina. Henslow eta Winstonen redadaren urtea da, bale? Eta hasi hasten dira 1922, abuztuaren 22, bale? 1922ko abuztutik 1924ko uztailera bitartean. Bale? Bai, liburu hau eta argazki hauek segurazki rantxoan bilatuko zituzten. Eta bertan informazioa lortu zuten guk ere bai, aztertu eta informazioa bilatu atea beharko dugu. Aztertzeak, igual kriptografia aldetik, ez? Eskatuko dizue denbora pixka gehiago, eta egun osoa hor pasatzea. Pasatzen duzue hor ikertzen, edo ez? Bai. Mugitzen zarete. Bale? Bale, orduan beste egun bat pasatzen da. Bale? Garrantzitsua da egunena. Bale, beste egun bat pasatzen da, eta bai, biharamunean buru belarri aritu zara gau, ez? Kriptografian jaioa zaren, ez? Ralf? Eta ondorio estatu duzu, negro
beltza Etxebarria dela. Eta limusina hitza Butchwald, vale? Jakiten eritsi zara Etxebarria negro dela eta Butchwald limusina, vale? Eta Etxebarria agertzen da maiz liburuan, vale? Ikusiko duzue, errepisatzen balin baduzue Henslowren egunerokoa Etxebarria bat ere agertzen zela. Eta Etxebarria Sekta burua. hitz egin zizueten orduan, vale? Etxebarria zen sekta burua, ezta? Bai, hori esan zen, vale? Vale? Ba hori da Izango dela argazkitako moreno hori. Ba, izan daiteke. Vale, bueno, ba zer egin asmo duzu, Informazio hori Eta hori Buntzwal nor zen? Bueno, lehenengo aldia da entzuten duzuena, bere izena. Bale, lehenengo aldia da, bale. Baina... Behiratzen dugu telefonoa agendan agertzen den, Buntzwalden bat. Vale. Telefono... Txaron, un momento. Miran. Vale. Vale. Ba... Ez duzue, ora, telefono gidan ez duzue zer aurkitzen. Beste nonbaiten bilatu beharko duzue. Osea, Vale. Butchwalden hori izena egon beharko zuken lekuan. Horrek, zera, ondoriozta dezakezue zerbait. Baina nik ez dizuet esango. Izen ordea. Izen Izen ordea izan daiteke, bai. Izan daiteke. Te bat edo. Bai, izan daiteke. Edo hilda dagoela. Hori da ikertu behar dena horre, vale? Bueno, lagunak, nahi baduzue, 12:30 dira. Guz dezakegu hemen, eta jarraitu. Horrengo gunean, vale? Vale? Vale. Oso ondo. Itxaron momentu, Aurrera goaz, pizkanaka, misterioa argitzen.